Espera que el profesor reconozca a la autoridad de Tenay. Aún no espera más. Baque bidean, natera bide, demokratikoen akordioa. Euskal Herria gatazka politikoa eta indarkeria bake bidera eta erabide demokratikoetara eramateko aukera batena horrean aurkitzen da. Zentzu horretan, bermatutako indarkeria galeko egoera eta normalizazio politikorako hastapena izan beharko da, ondoko edukien oinarrituta. Eta nazioarteko komunikateek egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta alde bakarrekoa aldarrikatzea. Jarduera armatua behin betiko usteko borondatean erakunde gisa. Eskubide zibil eta politiko guztien aitortza, proiektu politiko guztien jarduera eta garapena onartu. Kontuan hartuta giza eskubide guztien aitorpena eta salbuespen gabeko babesa direla eskubide horixen oinarria. Bildo horretan, alderdi politikoen legea indargabetzea exigitzen dugu. Eskubide nagusien urraketak tresna juridiko horretan oinartzen direlako. Inoren aurkako mehatxu, presio, jarrauten, atxiloketa eta tortura mota guztien indargabetzea. Edo zein dela ere pertsona horien jarduera edo eta ideologio politikoa. Euskal preso politikoen aurka aplikatzen den espetxe politika etetea, konfrontaziorako estrategia gisa erabilda eta. Era berean, honako neurri hauek hartzea. Amnistiarako bidean lehen urrat moduan, gatazka politikoa eragindako preso eta ieslari bat dela ere egon ez dadin. Preso guztiak Euskal Herrira ekartzea dispertsioaren amaitu. Gaixotasun larriak dituzten presoak aske ustea. Epaituak izateko zain dauden preso preventiboi behin-behineko askatasuna ematea. Legeak ezarritakoak beteak dituzten zigortutako preso guztiei baldintzapeko askatasuna ematea. Legeak jasotzen dituen espetxe onurak aplikatzea murrizketarik eta arbitrariotasunik gabe. Zigorra betetzeko muga 40 urtetan ezartzen duen legedia indargabetzea. Jarduera politikoagatik epaituak izan diren pertsona eta erakundeen aurkako prozesu judizialak berreztartzea. Juridizio eta epaitegi berezien eta salbuespeneko lege oro indargabetzea eta horrekin batera inkomunikazio bertan behera ustea. Militante eta erakunde independentistei politikan aritzeko ezarri zaizkien debeku eta neurri murriztariek bertan behera ustea. Nazioarteko eragileen parte hartzea sustatzea, giza eskubideen urraketari gertatzen ez dela egiaztatzeko helburuarekin. Erakunde politiko, sindikal eta sozialok etari zein Espainiako eta Frantziako gobernuei galde egiten diegu erabakiak eta ekimenak har ditzatela horrelako egoera bat sortzearren. Alegia, indarkeriak izango ez dela bermatuta, izango den eta normalizazio politiko progresiboki garatuko den egoera. Era berean, sinatzaileok uste dugu horrelako prozesu batean eskuinguruan nonbak eta normalizazio politiko nahikoak lortuak egongo diren. Ezinbestekoa izango dela elkarrizketarako eta negoziazio politikorako guneak zabaltzea. Gatazkaren zioak eta ondorioak osotasunean aztertzeko. Aste honetan, astelenean konkretuki, eta nazioarteko komunitateak egia estatutzeko moduko zueten iraunkorra eta orokorra aldarrikatu du. Gernikako akordioko lehen eduki bete da. Eta akordioaren sinatzaileok uste dugu berau aurrepasua dela eta zalantzarik gabeko balioa duela Euskal Herria normalizazio politiko eta bake eszenatoki bazterentzat daraman prozesuan. Eta kemandako urratzau eta hitzarmen honetan ditutako beste eragileen eman beharrekoak, prozesu demokratiko bat berme guztiekin abian jartzeko behar direnak direla adierazten dugu. Egungo testu inguru honetan,
Espainiar Estatuari eskatzen diogu bere politika alda dezala eta normalizazio politikoa ahalbidetzeko beharrezkoak diren neurriak har dezala. Gernikako akordioan egindako eskariei modu positiboan erantzunez. Akordioa sinatu genuen eragile politiko, sindikal eta sozialok konpromisoa hartzen dugu eta aldi berean herritarrei dei egiten diegu Euskal Herria sortzen ari den egoera berrian parte hartzera eta motorra eta alde aktiboa izatera. Euskal gizartea bera da Gernikako akordioa osotasunean betetzeko eta bidean izango diren oztopo eta muga gainditzeko bermea. Akordioak izenpetu ez duten Euskal Herriko eragile politiko, sindikal eta sozialei eskua luzatzen diegu honekin bat egiteko eta gurekin batera lan egiteko. Bake eta alternatiba demokratiko prozesua bururaino eraman eta bide hori atzeratzin egiteko. Bide batez, Uztarriaren 22an Donostiako Kursalen jauregian eguardiko 12an ospatuko dugun ekitaldi nazionalerako gonbitea egiten dugu Zumarra eta Urretxuko jende artean. Acuerdo para un